Kaixo, kaixo, egunon denoi. Da ongi etorri baita ziasteko asteazkenetako ikateak eta erronkak saioa. Bueno, lehenik eta behin... Ikusi, Inigo komentau dituen gaitasun digital horiek nola landu ditzazkeon ba, erronka baten urratxetan zehar, bai? Eta baita ere urratxo horiek indartzeko edo dinamizatzeko nola erabili ditzazkeon ba, gaitasun digitalak. Bai? Ez geha urrats guztitan geldituko, ez digulako denboik ematen danatan sakontzeko. Baina, bueno, hor ikusten dezuen bezala, bost fase dinamizatuko ditugu. Bai? Eta helburua azkenen zein da, dinamika ikustea, bai? Hausnartzea nola ze dinamika jarraitu deun, eta gero zuek ba, erreflexio bat itea urrats bakoitzen, ze gaitasun digital landu daitezken eta indartzeko ze gauza inditzazkeon. Guk komentatuko dugun azkenean da, bueno, adibide batzuk jarriko itxeu, gaitasun digital batzuk komentatuko itxeu, eta jarduera eta erraminta batzuk jarriko itxeu, baino beti adibide bezala. Bale? Hemen jarraituko dugun dinamika oso garrantzitsua da hemen erdin jarri deuna. Bai, galdera hauek itea gure buruai, irakasle bezala. Irakasle talde bezala beti pentsatu behar dugu. Urrats bakoitzen zen lortu nahi deu, bai? Zein da urrats horren helburua, o lortu nahi deun helburua, ze gaitasun landu nahi dugun, bai kasu honetan gu gaitasun digitaletan oinarritzen nahi gea, baina gaitasun guztik sartuko liateke hor, ze evidentzi jaso nahi ditugun gaitasun horiek lantzeko, eta horren baitan, etorriko zaizkigu ba, ze ekintza edo jarduera inditzazkeun, eta ze baliabide edo erremintekin. Bai, orduan, nahiz da guk adibide batzuk jarri, beti galdera horiek in zuen buruai bai, irakasle taldean jarduerak eta bar planteatzeko orduan. Bueno, zuzenen, hirugarren faseakin hasiko gea, bai, parametroak zehazteko fasean, askotan dinamizatzen kostatzen zaigun fase bat izatea, eta bueno, zein da fase honen helburua hor daukezue galdera, eta askotan bi gauz nagusiki, ez? Ikasleek zer dakiten, bai, erronka aurrera ateratzeko zer dakiten, ze ezagutzak dituzten, eta bestalde batetik zer ez dakiten, eta jakin beharko luketen erronka aurrera ateratzeko. Bai, zentzu hortan, ba, jarduera desberdinak inditzazke, hasieran ba, erreflexio individual bat indaiteke, gero ba, elkarlaneko ariketa edo jarduera bat indaiteke, eta bar, orduan, oain komentatuko itxeu, ba, bi adibide, bai? Baina hemen jarri dizkizu, ba, ze gaitasun digital landu daitezkeen ba, fase honetan. Gehiago landu daitezkeela eta beste batzuk? Noski baietz, bai? Orduan, guk jarri adibidez, informazioa eta edukiak partekatzea eta kanal digital bitartez kolaboratzea. Bai? Bigarren esparruko, bi gaitasun. Inigo komentatu dituen leheno, bigarren esparruko. Bai? Komunikazio eta lankidetza hortan. Guk landu besteik ez dugu ingo, baina askotan hemen gaitasun, gainontzeko gaitasunekin gertatzen den bezala, irakasle bezala inbar dugu erreflexioi. Eta esan, gaitasun, ze gaitasun digital, kasu honetan, dira estrategikok, bai, gure ziklo honetan, edo profil profesional batentzako. Agian, lantzeaz gain, baita ebaluatu eta kalifikatu egin nahi ditugu. Orduan, segun zein dan helburua, guk pentsatu beharko dugu bat ze evidentzi nahi ditugun jaso hortarako eta evidentzi horiek nola jasoko ditugun eta hortik etorriko bat ze jarduerain eta ze baliabidekin. Bale? Eta galdera horiek beti zuen gure. Orduan, guk hemen bueno, jarduera adibide bezala ba, jarri dugu aurre ebaluazio diagnosi bat, bai? Quizis bat, hasieran indeun quizis bat bezala, ba, ikaslekin baita indezakeu zer erronka aurrera atatzeko zer dakiten jakiteko, hausnartzeko, ba, quizis bat, edo kajut bat, edo Moodle-eko galdetegi bat, erreminta bera berdin dio, gauza da, zertarako iten egian. Bai, orduan aurre, diagnosi bat indezakeu momentu hontan, eta gero, askotan, ba, talde laneko ba, ariketa bat proposatzea daukeu, bai, elkarlanekoa. Horretarako, parametroak modu kolaboratibo baten lantzeko, ba, post-it bidezko ariketa bat indezakeu. Kasu honetan, post-itak paperen inditzazkeu, baino era digital batean egin nahiko bagenu, adibidez, ba, bilernineko egora baten, ba, Padlet erreminta ba, proposa izan daiteke. Bale, erakutsiko izuet,
kasu erreal bat, bueno, erderaz dau, baina bueno, erronka baten indako Padlet batena. Padleta azkenen da erraminta bat, ba, ikaslek post-it bitartez, behaien ideiak eta bar, islatzeko. Bai, eta momentun... Ez da entzuten zer? Igual hain nahiz itzaiten. Bai? Eta ez zaitez zer entzuten. Nei entzute zait? Aspalditik. Bai? Bueno, jarraitzen dut bazpare. Bestela esan goia zuen. Eta helburua da hoi, ba, postitak bai, badiri, baietz, eh? Jartzen jutea, igual norbaite jarri ez dudako entzuten baino. Eta momentu, ba, ikuste zuen, zutabeka, talde bakoitzak, egin behar duenaren inguruan, ba, brainstorming bat edo ideiak islatzen jundia hor. Bai? Ze abantaia duke? Ba, bueno, hau gero PDF baten jetxi daiteke, ikaslekin partekatu, eta bueno, hor dauketela baita hausnarketa hori. Bai? Eta klasen baita ba, dinamizatzeko ba, erabilgarria izan daiteke. Bai, Padlet eta nire usuariokin sartze bali mana, ez? Bale. Ni nire usuariokin sartze bali manaiz Padletan zuek ikusteko, ez da Padleteko klase bat, baina bueno, ikusteko nola funtzionatzen duen, hemen ezkerren goran ikustezue hacer un Padlet, emango nioke, eta ikusten dezuen bezala, ez da bakarrik zutabeka jarri daitekela, baizik eta segun ze helburukin egiten dugun dinamika hau, ba, formatu desberdinetan jartzea daukeula. Bai, en formato lista, tablero, kronologi bitartezko Padlet bat indezakeu. Bai, ideia dira postitak diela, baina segun zelburukin ba, itxura desberdina hartu ezakela. Bai, kasu honetan guk formato kolumna edo zutabeka egindako Padlet bat da, aukeratuko genuke bat, eta zuzenean atatzen zaigu ja tituloa jartzeko Padletai, bai, ze fondo jarri nahi diogun Padletai, ze format, letra formatua, eta bar. Oso erresa da erabiltzen, bale, beraz. Salseatzen animatzen zaituztegu. Vale, eta gero partekatzeko simplemente hemen goran eskubita konpartir, esteka atatzen zaigu eta ikaslekin partekatzen dugu. Inkluso daukeu jartzea, ba ezarpen hoitan jartzea daukeu, ba, editatzeko aukera dauketen edo irakurtzeko bakarrik aukera eta bar. Bai. Bueltatze balin bagea aurkezpenean. Vale? Behin parametroak zehaztuta ditugula ikaslekin, askotan, bueno, interesgarria suertatu daiteke bagian ideia guzti hoiekin, bai? Ja argi daukeula erronka aurrera ateratzeko ze gauz egin beharko genituzken, ba, ideia guzti hoiek ordenatzeko ba, mapa mental bat itea, adibidez. Bai? Hau baita, ba, segun ze ziklokin aidean, segun ze ikasle ba, erdi maila, goi maila edo oinarrizko heziketakokin, ba, aztertu beharko deun, interesgarria dan edo ez, edo gidatu guai izan bardan edo ez. Bai? Baina, bueno, hemen adibide bezala, ba, mapa mental bat iteko, ba, mindomo bat erabili izakeu, Inigo Kleno gaitasun digitalak aurkezteko mindomo erreminta erabili du, eta bestela, ba, bueno, hemen Go Conquer erreminta ere, erabilgarria izan dakiguke, ba, mapa mentalak iteko. Hemen daukeo adibideat erderaz dau, bale? Baina adibide bat daukeo, adibidez ni nazioarteko merkataritzan klase ematen detela, bagian erronka hontan hemos analizado la gestión aduanera del comercio internacional. Eta esparru desberdinak atera dira, eta ideia guzti horiek, Padletan genituen ideia guzti horiek, ba, sailkatu egiten ditugu mapa mental hontan, irudi orokorroi ba, pixkat kokatzearen gure buru. Bai, ba, jarduera, hemen fase hontan, indaiteken jarduera bada. Uste ez kuina txiki bat. Bai. Kuina txiki bat. Ala, lehen aipatu dugu informazioa bilatu, ez, miatu, eta zekin, eta orokorren burua etortza zeiguna beti da Chrome, Google-a, edo Bing, edo Yahoo, edo itako bilatzaileen bat. Ez? Bilatzaile orokorrak, helburu orokorreko bilatzaileek, edo agian igual berariazko bilatzaileen bat. Bai. Baina gero badau internet sakon bat, ba, bilatzaile hoitan indexatzez dana, saltzez dana, eta die aplikazioa izan. Fijatze bali mazate hemen, guaintxe, Raquelek akutsi eguna, Go Conquer honek behar, hor dauke buskar kontenido personas o grupos, eta guk irakasleok, ba, nahi bali madu besteen edukik edabili, agian interesgarrigoa da horrelako aplikazio bat erabiltzea bilatzaile gisa, bilatzaile orokor bat baino.
ez dakit esplikatzen nahi zen. Zer, honen emaitzak izango hemen bilaketan, o quizis, bea, quizis lehenu iriki deu, eta igual agian egokigua da quizis bea, bilatzaile gisa erabiltzea, pues bilatzaile arruntuak baino, bai Google-a baino. Zer, jartzale metudan, gauz asko inda daudelako. Galdeteki pilo bat inda daudelako, eta segura eskimen mapa hontan, ba jarrezkoz Go Conquerren jarriko banu, ez dakit, zerbait, ba interesgarri zaitena, ba elektrizitateko zerbait, azalduko litzekela mapa mental bat inda. Bai? Hori da. Eta ikaslentzako baita, ba, informazio iturri bat dala, bai, behientzat baita. Eta hartzea daukezu, kopiatzea eta esan duna eraldatzea. Bale, jarraitze balin badeu. Bai, bueno, esan deuna, eh? Naiz eta errepikatu, garrantzitsua da kontun izatea. Bai Padleta, bai Go Conquerra, eozein erraminta gaur komentatze deuna, erabili daiteke erronkako edozein urratsetan eta jarduera bat baino gehiagotarako. Gauza da beti ze helburukin ite deun. Vale? Eta horren baitan ba zehazte deu nola erabili. Vale, aurrera ite bali madeu. Laugarren urrats hontara jungo gea, bai, informazio lortu eta antolatze hontan. Fase hau baita potoloa izaten da erronketan, eta, bueno, puntu hontan ja ikaslek parametroak zehaztuta dituzte, ideia badokete erronka aurrera ateratzeko zer egin behar dutenari buruz, eta orain tokatzea informazioa bilatzea. Bai? Momentu hontan, ze gaitasun digital landu ditzazkegun, ba, oso garbi ikustitu, ba, lehenengo esparruko hiru gaitasun horiek, ez da? Informazioa miatu, bilatu, iragaztea, ebaluatzea, informazioa bildu eta berreskuratze hori nola indaiteken, eta inkluso ba, bigarren esparruko informazioa eta eduki partekatzea. Bai, etaziko ikaskuntza kolaboratibon gaitasun hau inkonsienteki edo zein urratxetan sartu genezake. Bai, orduan, ze jarduera adibidez sartu ditzazkegu hemen? Bueno, ba, gure ikasleek ez da genuna, beti igual Google-a jun eta aurkitzen dudan lehenengo gauza eta horrek balio dit. Bai, hori ekiteko zein dezakegu, ba, bilatzaile desberdinak erabiltzen jakiteko ariketaren bat, edo bilaketa aurreratuak nola indaitezken baita, ba, ariketan bat edo jardueran bat ikaslekin landu. Horretarako, zuzenean eta zigunean, bai, eta zigunean gaitasun digital atalontan, sakatze bali madeu, lehenengo informazio eta datuen alfabetizazio hortan, daukeu azalpena, gaitasuna esparruaren azalpena, gaitasunaren azalpena, eta leno inigo komentau bezala, segun ze mailatan landu nahi deu, ba, ariketa desberdinak, bai, ez daude ariketa guztientzat, baina batzuk bai. Orduan, fase honetan, lehenengo jarduera honetan sartze balin bagea, badaukeu sartza eta hitzgakoak erabiliz formatu desberdinetako informazioa bilatu. Bai, fitxa badaukezue, jarduera proposamen batzukin, ba, klasen, nola landu daiteken bai ideia bat hartzeko. Bai, hemen Google, Bing, Yahoo, bilatzaile akademikoak erabiltzen jakiteko baita jardueran bat indaiteke ikaslekin. Bai? Orduan, hemen daukezu informazio bideo tutorialak baita dituzue eta informazio iturri desberdinak. Bai, eta hemen daukezu erronketako 11 pausoetan, ba, laugarren fase honetan interesgarria izan daitekeela lantzea. Bale, jakintzazue hor daukezuela. Eta gero, baita, bigarren jarduera hau. Bai, hitzgakok erabiliz, bilaketa aurreratuak egiten jakitea. Baskotan, ba, ni nazioarteko merkataritzako irakasle bezala, ba, zergekin ari dienean, Google-en sartze due, eta edozein gauzak balio izan zaie askotan. Basatia, da, ber, zergen asuntokin balin bagaude, nun, ze informazio iturri da fidagarriena. Bai, ba, guazen ogasuneko web horrira. Ogasuneko web horri hortan, ze, orduan, ba, pixkat, behaiekin gauza hauek lantzea, eta nola indaitezken bilaketa aurreratu horiek inkluso, ba, Google baten. Bale, jarduera honetan sartuko gineateke, euskerako aprobatuet eta zakitze, ba, errorea mateu. Bai, baina, bai, estekan ikuste gaizki dela, baina, bueno, erderako bertsioan sartze bali magea, bigarren jarduera hontan baita, ba, hemen daukezue, fitxa bat. Bale, bilaketa aurreratuak nola indaitezken, ba, azalpen batzukin edo erreferentzia batzukin eta ideia batzuk eukitzeko. Bale? Bale, itxingo ditut, bestela leio piloa dauzkeu irekita.
Vale. Eta gero, daukeo baita informazioa biltzeana eta gorde eta partekatzeana. Bai, ez da genuna, askotan, ze informazio iturri erabiltzen ditugun, eta gero nola berreskuratu informazio iturri horiek. Interesgarria zaizkigun informazio iturri horiek, behin da berriz sartu beharrean, nola landu dezakegu hau ikaslekin. Bai, badibidez, Sinbalu erraminta interesgarria izan daiteke ikaslekin lantzeko. Azkenen da, informazio iturri desberdinak gordetzeko eta kudeatzeko ba, txoko bat. Bai, Inigo sartukoa, bere usuarioekin. Mendaket batea kutxeko izue eta dibide zea bat. Bueno, hemen dauk izue Sinbalu bat, ikustea ez da. Ikustea zea bat, lauki bat, karratu bat, laukitxoz osatuta. Vale. Daude hemen goran, ikustezue pestaina desberdinek ditut. Eta bakoitze da taula bat, bueno, igual fondo batzu daude, ez dira usutxukunek. Adibidez bat, es que vamos, hoy denak igual estez, igual no son de ikusiko, igual hobeto da fondo triste bat jartzea. Bai, orduan, adibidez, jungo naiz, hemen, pedago digitalena, bai. Orduan, pedago digitalekin, ba, ben dauket, eta zuek imagen duzuen ikasekin, erronka bat, manik irakasle bezala, esate, ba, zuentzako baliabide egokik erronka bat aurre amateko, badie, hau eta hau, ba, interneteko baliabide, bale? Orduan, posible zue horrelako gelaxka jakin batzutan, ba, hainbat baliabide jartzea, hainbat esteka jartzea, bai? Ez zuek bakarrik irakasle bezala, baizik eta posible zue esatea ikasle zu, emaitzak aurkezteakon, zure erronkako emaitzak aurkezteakon, mesedez ba horrelako zerbaitetan, Sinbalu baten, ba jarraizkiazu ba sortutako bideo bat, sortutako artikulu bat, sortutako mapa mental bat, estekak jarri hemen. Bai? Edo erabil dezakezue, ba bilatutako informazio interesgarrie klikatzeko. Oso horrexa, honen klasea ez da, ez da Sinbaluna, baina da ikusteko erraminta bat, ba gure estekak modu sozialen, hau da, interneten gordetzeko. Zeni posible dut gero taula oitako bakoitze, ba, adibidez, hau, edo bi larriñako, bueno, ben ikusi zuen bakarra dola guain goz, edo hezkuntzako baliabideak, bani posible dut horrelako tabla bat partekatzea nahi detenekin, nahi baldin bat ikasle guztikin, edo irakas taldekin. Bai, horren ikusi zuen izango litzekela erraminta bat, ba, bilatutako informazioa batxukun gordetzeko. Taula bidez, taula desberdin daude, ba, erronkak izan daitezke hemengo titulok. Izan beharren bilernin, ba, lehenengo erronka, ba, grua, ez dakize, pulpo baten sorrera. Bai, ba, orko estekan, bigarrena. Txirbila roketari buruzko horrenak, bai, edo ikasgaika moduloka edo dana bala. Bale, posilezu esortzea, taulak eta hor, ba, aurkitutako informazio txukune ematea. Bai, eta gero, ba, adibidez, gu ikaslekin, hau, ebaluatu nahi bali madeu, gaitasunen, ba, informazio esparru hontan, gaitasun bat, ebaluatu eta inkluso kalifikatu nahi bali madeu, ba, baita, evidentzi modun, evidentzi gisa, erabili dezakeula. Ez? Ikasleek landutako, ba, Sinbalu hau, edo, bestelako erraminta, erabiltzen duten erraminta. Bai, ikusteko ze erabilera ematen dioten. Bale, aurrera jarraitze balin badeu. Zakitza lantzak da ontsaten, baina bueno, nik bestela aurrera iet. Bueno, 8. fase honetan saltatuko gea, bai? Naiz eta bestetan ez jarri, inbeharreko hausnarketa gogoratu, Beti berdina da, ze nahi duen lortu, ze gaitasun landu, eta orduan ze evidentzi jasota jarduerak eta erremintak hortikan etorriko dira. Vale, 8. fase honetan, ja argi daukeu ze egin behar deun, aztertu deu informazio guztia, proposamenak baita sortu ditu eta aukeratu deu gure erronka aurrera ateratzeko izango den gure proposamena. Bai, eta orain jarduerak antolatzea tokatzea. Zein behar deu fase honetan, ba, bueno, ze funtzio dauken ikasle bakoitzak, ze lan ingo ditun, ze epetan, ze ordenatan, ze baliabidekin, bai, gauza galera asko inditzazke hor, eta erantzuna emateko, ba, bueno, ba, plangintza bat egin beharra zuertatzaigu hemen, ez?
ze gaitasun digital handu daitezken, bueno, guk bi jarri txegoi, bigarren esparruko, ikusi dituzue, teknologi bitartez elkarri eragitea, bai, behien artean plan gintza hoi inbehar duenen, eta informazio eta edukik partekatzea, baita. Jarduera bezala, ba, bueno, kronograma bat sortzea aproposa izan daiteke, eta bueno, treio jarri deu erraminta bat bezala, baina izan daitekela baita Kanban flow bat, diagrama de Gantt bat, Excel baten, bai, gauza da, zertarako eta ze nola erabili dezakeun erraminta hau. Bai? Treio erraminta azkenen da el modelo Kanban moduko erraminta bat, azkenen da ze jarduerak dauden itzeko, zein ekingo ditun, ze denboratan eta era ordenatu baten, ba plangintza bat itzeko era bat. Ikasleekin hau lantzea interesgarria izan daiteke eta askotan baita ebidentzi modun hartzeko edo jasotzeko. Ze hemen ikusten duzuen bezala, zutabeka, bai post-it batzuk izango balia bezala, ba jartzea daukeu egiteko ditugun lanak, egiten ari garen lanak eta eginda daudenak. Ta incluso nahi balin badeu zerbait gehiago gehitu, beste zutabe bat gehitzea daukeu, bale? Kasu hontan hau eredu bezala nik sortu dut, baino partekatzea dauket. Bai, eta partekatze hortan ba nere ikasle taldeekin, bueno, nere lan ikaskideekin partekatzea dauket eta aldi beren ba irakasle taldeekin baita eta ez bakarrik jartzeko zei jarduera dago niteko, baizik eta baita jarduera baten sartze denen, ba bueno, itxita da osaioa bestela sartu marko nitzateke. Bai, ez hau ireki. Bueno, nireak intzartuko, Zuek ikusteko soilik, ba. Bale, orduan, ja barrun nahola, hemen ikustezue goran atatzaitela invitar aukera, bai? Eta hemen, bueno, ba, nahi balin baiet inikorekin partekatu edo zeinekin ba, partekatzea duket, esaten izuena. Eta behin, ba, lan bat jarrita daukeula iteko, sartze balin magea, ematei gu aukera, ba, zeinentzako da lan hau, zeinekin barko luke lan hau, bai? Ba, esleitu, ba, ikaskide bati, checklist bat nahi balin badu jarri, EP bat, bai, fetxa de bentimiento, eta inkluso dokumentuk esteka bezala jartzeko, bat juntar. Bai, funtzionalidade asko dauzke. Bai, ez gea hortan gehatuko, baino ebidentzi modun baita erabili dezakeula. Zein aira ze egiten, ze baliabidekin, ze dokumentu igo ditun eta bueno, ba erronka bakoitzeko, ba tablero bat sortzea daukeu. Bai, ze hemen ni dauzket, ba adibidez, nere tablerok eta izan daitezke propio edo partekatu. Vale. Jarraitze baldin badeu, 10. fasea jungo gea, emaitzak aurkeztea. Bai, emaitzak aurkezte honetan, bueno, formatu desberdinetako emaitzak izan ditzazke, alde batetik askotan entregatzeko, ba, txosten bat, bai, indako hausnarketa analisi, eduki teoriko eta guztikin, eta produktu bat inkluso aurkeztea daukete, bai, segun ze ziklokin nahi den, eta gero aurkezpen bat, eduki guzti lanketa guzti horren aurkezpen bat, bai. Orduan, zentzu hontan formatu desberdinak izan egon daitezkelan kontziente izan bar gea. Ze gaitasun digital landu ditzazkon hemen? Ba, 3. esparru edukin sorrerako 3. esparru hortako gaitasun batzuk dauzkeu lantzea, bai, edukien garapena, integrazioa eta berregitea eta egile eskubidek eta lizentzik. Bai, alde batetik aurkezpen bera daukeu. Bai, eta askotan ba, PowerPoint bat bidez, aurkezpen bat egiten digute, eta bar. Hor, edukien garapen hortan, ikaslekin lantzea daukeu, nola eduki horiek garatu egitezke formatu desberdinetan. Bai, ikustezu, ez den, menez deula adibide errealik jarri, o erraminta konkreturi jarri, esate bateako, ze azkenen, bai, indaitezke, segun, infografia interaktibok, bideok, ez dakit, audioko grabaketak, eta bar.
gu adibidez, orain ikusten aizatena, bai, aurkezpen interaktibo bat da. Eta aurkezpen interaktibo bat egiteko, bai, aproposena iruditu zitzaiguna zen geniali bat. Eta geniali da, ba, beste erraminta bat, ba, aurkezpenak itxeko. Eta botoi interaktibok sartzen uzten duna. Bai? Adibidez, guain Rakelek aipatzen genialdi hause beha, babia nik atzu bertan inun Tolosaldeako, ba, zabat, bideo gira txiki bat, nun aholkatzeieten, ba, bai, tailerretako irakaslei, ba, adibidez hartzeko tornu, fresadora, plegadora, zerbitzari, espazio, nahi den argazki bat ateatzeko, eta argazkioi genialiontan jartzeko, hemen ikusten zuen bezala genialioi, izan beharren ba, begi bat edo itako bat buitzena, ez dakit bajutena, ba, adibidez, ba, tornu baten zatik azaltzeko geniali bat. Hau da, argazki bat fondon jarri, eta gero nik gehitzea uzket, ba, interaktuatzeko, ba, botoi horrik uzten botoi txikioik, eta, bueno, barkatu zutako ma mekaniko bali maz, ez dakit ezer, baina, ez dakit, tornu batek manibela edo volante edo olako zerbait badun, baina olako zeak, gauze definitzeko, bai? Eta inkluso bideok gehitzeko, bai? Hor nik usteet ez bakarrik aurkezpen bat mota ontan guain dala saio bat, ez? Webinar edo tailerrantzeko itako bateako geniali interesgarri dela, baizik eta guk gure tailerretako makinarian aurkezpena, hau da, gauza da makina ezagutzea, eske gauza ezberdin daude, gauza da makina beha ezagutzaldetik ere esatea, ba, honet, hainbeste zati, hau, eta hau, eta hau. Eta seguraski kasortan ikasleak fizikoki igual ez duen behar ikastetzen. Beste gauza da, iten jakitea. Eta hortako bai ikastetzen duen beharko dula, orduan, igual aurreatu dezakeu, ba, geniali bezalako erramienta batekin, ba, ikastetzeko eta gure tailerretako gure baliabideen deskripzio bat. Ez bakarriko, baizik eta igual, tornu, fresadora, almazen, biltegi, laboratorio baten, ba, epic baita ere, ez, ba, ekipos de protección individual, oin, deskriptzioa egiteko. Orduan askotan, ba, edukikin ikustezue, imaginazio pixkat, eta gauz oso politekita daudela. Geniali erreminta da, oso, oso erresa. Eta nire uste gero, emaitzak oso ikusgarri diela, eta zukitezu klik hemen, ba, daukizu irudi bat, ez, jaten, fresadora baten eta. Bost botoitxo, hola, pixkat buitzeienak, eta klikatzu hemen, da, esan bateizu, azalpena, ba, parte horrena. Beste bat klikatzezu, eta argazki bat, esate izuna, pizteko, honi eman behiozu. Bai? Nik uste, bai, erabiltzeko moduko erramienta badala. Bai. Eta gero, beste alde bat iri daukeu, ba, adibidez, entregatzen diguten txosten bat. Bai? Eta edo, bueno, edukik berregite hortan baita Inigo komentau duena, askotan, ite duena da, informazioa hemendik hartu, eta gero nerea iten dut informazioi. Informazioa, informazioi txosten baten jartzeko orduan, nola erreferentziatu? Bai, ikaslek askotan, ba, ez duten aiken, edo ez dakitena oso ondo aiken, ba, hemen baita, ariketa proposamen batzuk daude, eta zigunera bueltatze geha, bale, gaitasun digital hortan, hirugarren esparrura, eta konkretuki, bigarren jarduera, hemen daukezuena, izango zen, erreferentzia horiek nola egin daitezkeen lantzeko klasen, ba, fitxa. Bale, sartze balin bazate, ba, bertan ikusten zakezue, fitxa bat, azalpen batekin, erreferentziak nola egin daitezkeen lan baten, bai, las normas APA, bibliografia eta bar nola landu, ha, bueno, bai, kaslekin, landu daiteken zerbait. Bai? Eta gero, hor bertan baita, lehenengo jardueran klikatze balin badeu, hemen ikusi ezakeuna da, nola egile, landu itzazkeun egile eskubideak. Vale? Egile eskubideak, bueno, ez barkatu hemen, hemen zehon, ja, esteka zuzenen jarrita. Vale, egile eskubiak nola landu. Bai behaiek sortzen balin badituzte eduki, edo bai beste norbaitetik, norbaiten gandik hartzen balin badituzte eduki batzuk. Egile eskubide horiek eta lizentziak nola kontune euki bardian. Bai, eta, bueno, ba, justo gai, esparru ontako, hirugarren esparruko gaitasunak lantzen aituko ginateke. Egia da, justo gaudela emaitzak aurkezte fasean. Eta guk hau, adibidez, kontu izan dezakeula, ba, ebaluatzeko eta kalifikatzeko, inkluso, errubrika batekin, bai? Egile eskubideak nola egin behar dian, badaki, kontziente da, eta gainera aplikatu egiten ditu.
Vale, baina momentu hontan ebaluatu eta kalifikatu nahi balin baditugu, ba garrantzitsutzat jotzen ditugulako. Benetan, hori nahi balin badeguin, agian urratxetako, erronkako urratxetako beste bai. Agian urratxetako beste fase batean landu beharreko zerbait da. Bai, zeuain gaude justo emaitza aurkezpen hortan. Bale? Eta gero, guk hau da adibide bat, ze, ze urratxetan, ze dinamiza dezakeun, ze jarduera digital. Baina hien ikastetxe batek edo zuen irakastalde batek eta talde jakin batekin, herri maila, goi maila, berdin azenekin, erabakitze baizu, ba, egin eskubideen gaia, gaitasun digitala bezala lantzeko, ba, ba izangoa prebio bat, ba, igual landuko dugu, el dia 1, zakoa eskolako lehenengo egunen ugalan dugu, bai, bai, edo posible da, ba, internet seguruko egune dala otsailen, ba, ez tekin badan, ez, bigarren astea, ez tekin badan, ez, fetxa bat badau, ba, ez dut, ba, egun tematiko bat, ba, segun eta ze jar gaitasun digital, pues igual ez talde bat, igual ikastetxe osoako, ba, lantzea edo talde oso bati, edo, bai, bai. Ze igual, segurazki igual irakasle batek esaten zuen, erronka bat hain naiz dinamizatzen, edo lantzen, erronka bat ikaslekin, eta egile eskubidei buruz, igual irakastalde hortan daude hiru eta daude un poquito kojitos, egile eskubidek eta lantzeko. Bai, orduan igual interesgarria da, ba, enfoke bat ematea ikastetxean egien horrei bilatzea, horri buruz zerbait gehiago edakina eta laguntza eskatzea. Bai. Ikusi zuen gaitasun digital badala laguntza... Eskatzen jakitea. Bai. Eta guain arte ziatea, baina egia da, ba, oi, segurtasuneko... Ez dakit zerbait dira bai, baina... Bai, eskiztu ikusten... Al... Ja, aber, txaten sartu. Mazpare, ni bitorren. Raquel, bai. Norbait ari da pantalla partekatzen, eta ikusten ari gara bere pantalla, eta ez zuen. Karo. Zuen zumeitik igual pantalla partekatzen. Baina maia zu pantalla partekatzea behar zuen. Baina, nik ben ezin partekatzen, nik ezin ez partekatzeko, eta Eskanderrek... A ber, oain? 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 Nieki? Bai, eske guk ikuste genuen. Just, eske justu gaintzen momentu baten aldindu hemen gaude, a behar, zue pixka situatzeko gaude Raqueletan ikamaran aurren da pantalla batzun aurren, ez gaude etxen, teknikan gaude, eta hemen genuken Ander gukin, eta behar da pixka talde teknikoa, ez, ba, zeakin, eta momentu batek juna, eta golpetik egin, plak, hori prostatu zen. Vale. Kosas del directo. Ez dakit zerbait galduan, Iñaki, ez dakit, dena. Vale, eskerrik asko. Bueno, komentatze genuna, segurtasuneko eta arazoen ebazpeneko esparruk, nola zeharkakoen zeharkakotzat hartu ditzazkeon, da egia da, edozein momentutan, komentatzen egian guzti hau, ba, beti inbardala, era seguru, arduratxu baten, kritiko baten, bai? Eta inigo komentatzen zuna, askotan, ba, igual segurtasuneko eguna edo landu dezakegula inkluso eskolan, bai? Ez ziklo baten edo inkluso danantzako, garrantzitsuta jotze balin badeu gainea, asko zobeto. Vale, eta azkenik... Galdera bat, ikusietor unai bidazoakoa, galdera bat indu, uste, indula galdera bat. Galdetzen, a ber, zarien, erremintoi dena dien, free, enpresa komertzial baten free bertsioa, edo dien software librea. Bueno, denetik dago, hau da guk guain pixkategan aurkezten erramintak, beste gabe erraminta die. Eta, ba bai, gehien die, enpresa pribatunan, free bertsioa, eta atzeti dago, negozio zea bat, ez? Aukera bat. Baina, badaude, adibidez, ba, ni guain burua eto zeitena, ba, galdetegi ikiteko edo ez dakiz zer, ba, Moodle-en bauzkezu egin bat erraminta. Adibidez, H5P orrialdea jute bali mazate, uste dela h5p.org, hainbat eta hainbat jarduera joko modukok, ba, dauzkezue software librea da, eta dauzkezue lan iteko. Bai, orduan beti dauko zuen ben ikuste, kontatuko zetea, ba, batzutan, bai, bueno, ba, bai, software privatiboa da, ez da software librea, eta bali mazkeu, ba, sensibilitate alde hortatiken, ba, jakin badaola baita ere, ba, beste atal bat, beste mundu bat, baita ere software libre aldetiken lantzean. Bai, eneko itzu isi da. Eskerrik asko jartzatik entxatan jarri zuet. Esti, bai.
bai, h5p.org, hor daukezu eta horre daude jarduera mota pilo bat sartzea. Adibidez, hori dago integratzea Moodle-ekin, Moodle, bai, kasetako Moodle-ekin, eta jarduera bat gehitzetenen badauket horrelako jarduera bat gehitzea baita. Denetik da, bale? Bai. Bai, Unai? Ez dakit galderan bat hor, eske aiga txata bedatzen, ikusten bestea, baten bat galtze balima galderan bat, saiatzen erantzuten, baino zerbait galtze balima barkatu eta bukeran berze galdetu, bai. Vale. Oain proiektu berriz? Vale. Ba, guazen azkeneko urratxonta, bai, ikaskuntzarako hausnarketa eta ebaluazio urratxera, bai, edo fasera. Momentu honetan, ba, askotan, erronkari emaitza emango dion produktua edo, bueno, emaitza bai, ebaluatzen dugu, eta baita gaitasunak, bai, landutako gaitasunak, ba, ze mailatan lortu diren edo ez. Baina garrantzitsua da, gaitasun digitalak, hor jarri duen bezala, gainontzeko gaitasunen antzera, ez diala bakarrik momentu honetan ebaluatu daitezten zerbait, baizik eta ikusten dezuen bezala gurpilo son zehar, ebaluatu daitezken zerbait da, bai? Ebaluazioa gurpilo osoan zehar eman beharko litzateke, eta inkluso segun ze gaitasun digital lantzen nahian ze urratxetan, agian kalifikatu ere beste urrats batetan interesgarriagoa izan daiteke. Bale? Hemen, gaitasun digitalak ebaluatzeko errubrika adibide bat jarri dizuegu, bueno, teknika eta zigunean baita duzuek gaitasunen, zeharkako gaitasunen barrun, bale? Eta bestela esteka zuzenean hemen daukazue. Hemen zeharkako gaitasun guztiak azaltzen dira, eta baita ba, gu gaur egian esparrua aztertzen, bai, gaitasun digitalena. Jesten bali magea, ikusiko dezue, ba, errubrika txiki bat daula adibide bezala, baino kontu nizan, ikusten den bali magezue, igual ez da oso ondo ikusten, baino? Bai, onditu. Bai, onditzen bali pixkat. Eixo. Bale. Bost esparruk diteu, bai, ikusitako bost esparruk, eta bost esparru horietan, horiek neurtzeko errubrika bat. Zer gertatzea, esparru bakoitzen gaitasun digital bat baino gehiago daudela ikusi deulen oinigokin. Beraz, agian erabilgarria zaigu errubrika edo eraldatu egin dezakeu. Bai, adibide bat besteik ez da, segun ze evidentzi jaso nahi deu, eta segun ze neurtu nahi deu, ba, errubrika hori aldatu egin beharko genuke. Bale? Baina adibide bezala, ba, jakintzazu hor daukezuela. Bai, hemen kontu izan, hau bere garaien jarri genula, ba, laguntza bat emateko. Vale. Ze kontu izan, igual batek esango duke, nola izate rubrika iten esparru batena, ez gaitasunena, ez? Porque daude ezkertako zatan, zuta bertan dazkeu bost esparru. Bai, ingen un errubrika esparru bakoitzena, zan lan errestea gatik. Bestela hogeita bat. Bestela imaginatu bost errenka egon beharren, egon goliekela hogeita bat. Da, 21x3, ba, ikastetxeak jutegea, gure irakastaldekin, eta esate gure, haizu, ala, venga, korriendo. Gugudakun nahitea da, kasontan da, ba, ikusten animazio horrelako rubrika bat, ba, ez tala egokitzen ondo, ba, lehen ikusi zuen ditzkonf markortan, ba, gaitasun jakin bat hartu, eta bere rubrika, bere lerro bat hartu, o batekin hasi, edo bikin hasi, edo horrelako zerbait ditea, bai? Bai. Hau da, laguntzen hasteko eta zerbaitekin hasteko. Bai, gero zein zubian estrategikok ziklo baten edo besten, eta bar, ba, irakasle taldea izan bar da, hausnarketa hori egiten duna, ez? Jarduera adibide bezala, bueno, erronkaren maitza eta prozesua ebaluatzeko erraminta asko daitezke, set erraminta erabiltzen dugu, bai, asko erronka bat ebaluatzeko, erreflexio galderak, ba, ze jundan ondo, ze ez dan jun ondo, zergatik, bai, 360 graduko ebaluazioa, eta bar. Eta gero, ba, igual agian askotan aztu egiten zaiguna eta interesgarria izan daitekena, erronka bea ebaluatzea. Bai, ikaslek erronka zemuz joan den ebaluatzea. Galdetegi txiki bat inez, bai, minutu baten pasa daitekena, eta adibide bezala, ba, bueno, Google-eko formulario bat erabili dugu kasu honetan, erderaz dau, bale, baino, bueno, pues evaluación del reto. Eta galdera txiki batzukin, bai, ikusten bali mazue, azkenen dia 10 galdera, baino tita batean erantzuten dienak. Eta pues, ikustea daukeu, ba, ikaslek nola ikusi, interesgarri ikusi duten, bere etorkizunekin erlazionautako erronka bat izan den edo ez, ze ikaskuntza maila lortu duten, zailtasun maila baita, orientazioa nolakoa izan den, iraupena erronkarena baita, eta hon,
informazio hau irakaslegoantzako ba oso erabilgarra izan daiteke ba erronka hoiek doitzen joteko eta hobetzen joteko, ez? Ikaskuntza prozesua. Eta printzipio, bai. Eta 300 da hemen aipatzenuen Rakelek 360 graduko ebaluazioa badakizue, heterogorazioa, koebaluazioa eta autoebaluazioa. Ba, askok eta pixkatu nahi bidasoakoi baita ere erantzunez, ba, askok egual erabiltzea ikastetxe batzutan korrubrek zizenekoa, elkarren arteko ikaslek elkarren arteko bala zireko, baina jakin baita ere modelen taller, izeneko tallerra, izeneko jarduera existitziala, bai, bada, versio librea de badaula, konforme. Ah, bueno, pixkat pintzela batzuk ematearen hau izango zen. Urratxetan zehar, ba, pixkat dinamika, azken helburu izan dinamika ikustea, bai, eta beti...